lehen pengaunean, lehen mazterretik. Rusia tutte ontatik. Ez dute zer inoiz zuri esateko oiturazko egunkari eta irratiek. Bueno, Elias, lehenengo eskerrik asko, zure etxean hartzeagatik eta pixkat erakusteagatik zure bizimodua hemen askoekin, eta bueno, lehen da bizi pixkat lasaitzeko eta gauzako beto egiteko aurkeztu zure burua, mesedez. Ni Elias Marini naiz, askoekin bizi naiz eta askoekin jaso naiz, nire urazu Marrokozetik etorri zin, lehen nire ake etorri zen, da gero ja nire ama, da hasieran Zumarran bizi ginen, da gero ni urte bete egin arte, da gero ja askoekin etorri ginen, da askoekin etxe diferentetan egon ga, da eix esan oso guztua bizi naiz, da genuen handako nire bizi modua, eta aso. Zu azkenean askoekin hartzea, ez? Euskalduna zea, bueno, nik uste gaur egun gaina polemika asko daudela gai honen inguruan, eta nik uste pixka zuk azaltzea zure ikuspegi honen inguruan ere interesgarri izan daitekela. Bai, atzenin jendi ez da izatzen gustatzen etorkinak etortzia. Ze atzenin ni uste Marrokoz da Pakistan alako lekutan, batez bat Afrika, Asia, atzenin bizimo zai emate behela eta zozerrati etortzi zela ona, da ez dizela etortzen atzenin mineekia, baizik eta bizimo aldatzea, ni uste oso garrantzitsu dela, baike Euskal Herrikuk lehen Estados Unidosea jutezin etorkin bezala, da ez da pixke gure azalin jarri berko zidela pentsatzen bezala. Bai, ez, empatia falta da. Bai, empatia falta. Azkenin, bueno, kanpotarrak etorri izenak, ona, behasen bizitza hobetzea bakarrik etorri dira. Eta, bueno, horrein pixek lotutan, nahiko zuen esplikau, zure gurasoen papela hemen, eta zure gurasoen historioa pixek kontatu lehikesun hemen. Aziran ere atiek ekezun lan, aziran fabrikaten ekezun lan, hor lan bandintza oso eskasak zituen, aiez, lan ordu asko da, atzen gutxi ezlako horretzezun, atzerin aguantau zituen pareat urte, da gero pixket diru ahorrao ez lehentzun, da gero denda bat iriku izaren, nire ama da nire akien artin, hor biseik ezaren lan, da hor 5-8 urte hongo zin, da gero ja nire akiek azokanaz izan lana, pixkenaka, aziran prakak bakarri saltze zituen, da oin zoriontasunez askoz gehiago saltzeo, prakak atzerin emakumintzat erropie, da atzerin postu handi xamar badauke, da atzerin ondo hijo dauzia, da gero nire ama latz eta ernan garbitzea hijo, da urte askun dijo, da gaina erlazio oso hona jefearekin da oso guztua. Azkenean esan duguna ez, da familia bat, lanea etorriana, bere bizimodu hobetzea etorriana, eta bere familia aurrera etatzen saixo dana, hemen ikusi duten bezala, askokia familia danak, edo munduan ikusi nozein familia dana bezala ez. Horrekin batea pixket lotuta, nahiko nuke konta duzu pixket zure esperientzia, urtiekiko eta ze esperientzia eukidezun, gaur egun ikuste duen rasismo masibo honekin, eta irain masibo hauekin, bai zare sozialetan, bai kalean, pixket zure esperientzia kontatzea urte hauetan zehar, askoekin jaiotako ume bat. Bai, txikitzen adiez oso ondo, porque suerte eukide, porque laun oso ona topa ditut. Atzenin ez dut sentiu rasismo hori bezala eskolan, baina bai kanpun, adibidez, sare sozialetan sartzen aizenin da ikuste judaren komentaxu etorkinek txarra izela, nozeke, atzenin lanpostu kendu etxikirula, oin adibidez unibertsein naho, da ondala gutxoki benun debate bat etorkineatik. Da jendi pentsatzen zuen etorkinek etzila etorrier, o baldintza batzuk bete bezala emertzituela etortzeko. Adibidez, diru baldintzak o lako zozen. Da atzerin legalki sartzeko Espainin baldintza horiek betetzeko atzerin urte asko berrezu zai. Da urte asko oteazea zai atzerin moko bat euki denun etorkinek bai ez da bai ikusi noror jendik oso pentsamendu arrazista bezala azkeula atzerin gure gizartik urte amatitxulako. O adibidez fuolin, adibidez nian etasunan joatze eta igual gutxilean pasaza, baina igual puto moro itzen plan nei mine ematea bezala, baina atzerin moroa izetatik hemen esatean bezala,
atzein etzat bate inporta, baina sentitzet, behixe pentsatzen dela moru izetik txarra, ala da, horrek nahi atzen finin jode, porque nien ez lotzatzen moru izen, o euskal nozen, ni nire burua ez euskaldune zaite, baina gurazu batiken morua. Azkenin zure arraigo bat dezela, sustrai batzuk dezela hor, azkenean zure pentsamenduekin bat datuzunak, azkenean zu euskalduna zea, euskaldun giro baten jaio izentzea, euskalduna izatez jaiozea, baina azkenean zure familia marrokiarra da, Marrokos egitik etorria eta hango sustrai batzu dauzkebe, ez dian aparara txarra, beti izaten bezala, kulturako nahazketa hori ez dula aparara txarra izan behar, eta leheno, esan dezun dauz batekin oso interesgarri dituzat, pixka lotura batekin gaiarekin, imigrante legala eta ilegalaren gaiarekin. Azkenean, puri-purian dagoen gai bada, tokianetan entzuten dugu, azkenean zer iruditzen batzu zuretzat ilegalidade hori barkatu, zer den edo zer iritzia duzun horren gainean. A ber, definizio zen ozan imigrante legala adibidez, pateran etortzie, atzerin patera batzuk zaitetue, antolau bezala Marrokozen, da gero onak hartzitue, da gero ja, cada uno que se busca la vida, da hori izan zen neustez imigrante ilegala, baina atzerin lehen esaten da mogun, imigrante legala izeteko baldintza asko bete erdiz, da baldintza hoxe betetzi oso zaila, porque atzerin empati pixke, porque jendik ja nahi du etorri, da asko goti zai hori kaltetu egitxo, da demori galtzeu, da oso txarra lan ez. Eta hori pixar gure gaian zentratuta, pixaret askoiti buruz hitz egitea. Aber, ze iruditzen datzun, gure gaia azkenean pixara zentratuta herri txikietan, hau da, askoiti bezalako herri baten, gure ustez gu progresista behan, euskaldunak, aurrerakoiak, eta ikusten dugu nola, kasuak behin eta berrez ikusten diren, bai tabernetan, bai gaueko giroan, bai egunerokotasunean ikusten den, arrazismo kasu horiek badaura. Zuk zer iritzi duzu horren inguruan, zer esperientzia kontatu dut? Askoekin adibidez, arrazismoa, ni uste gaztik ez daukela hanbeste, porque atzenin ondo edukau bezala indiz, da daukela pentsamendu askoz liberalo, baina zarrak adibidez, pisket gure gurazuk ez, pisket zarro bezala, hoxe bai dauzkebela pentsamendu asko zea, porque baixen gara esetan etorkine oso txarrak zila bezala, da ni uste hor da hola diferentzixe, zarrak arrazisto dizela gazti baino. Da, gaztian inguruan hori ez duzten gaur egun sortuan tendentzia horrekin, igual bai egia da askoiti baten igual ez degula inbeste ikusi, baina bai igual askoititik kanpo batiz bat, nik ikusten dut batiz bat, zare sozialetan zer gorroto mezu dauden, batiz bat, zer iruditzen zaizunea, askoitira iritsi daiteken hori, edo soilik izan daitekeen zare sozialetako mugimendu bat, edo ikustezun askoitira iritsi daitela eskuin muturreko mezu hauek, edo zer iruditzen? Nik uste arrazismo puntu hori gazten artean gexo dela herri handitan, Donostin edo Bilbon edo, porque atzenin ez dut uste asko dute izanik kanpotarrakin adioz, askoiki baten bai da hola, bai da batzutan, etorkinek launek ezu da atzein launek ezu baino, eixa Donostin naulakotan, ez dituzela laun asko iten kanpotarra, porque askoz zabalo bezala, bezu plan launek eto, da hemen askoz itxixo bezala. Mi esker,